aipatu beharrekoak, gogoratu beharrekoak eta beste asko izatea. Saiatuko gara ariketa hori errazten gure gaurko bi kritikariei eta ziur nago ondo eskainiko digutela beraien iritzia. Horretarako gurekin ditugu Goienako Imanol Gallego eta Xabier Mendigunen Lizegi sustaturako kritikari lanetan dabilena. Kaixo biei? Egunon. Ipa. Bueno, azteko amamakoak izan berri ditugu eta noski ba, hori galdetu behar, ez? Zuei, zer irutu zaizue, zuri Imanol? Bo, niz ez bako objetibo izango, onjala gutxi, mitu gutxi barru mene ondan kixi bergarra da, hau da debago jendarra hortaz etxian jokatzen dugu, baina horrez gainera, niri guztau jat. Uste dut oso ondo duen dauela, gidoian pixu oso ondo dauela, bueno, simbolismoa, maio oniriko hori nahiko, bueno, modu jakintxuan eta gainera ondo resorbitu duela kasuistika hori dana, eta gainera, asko esan da, ezke, hau ez dakile, euskal zinia da, eta bai, bada, euskara zinia dagoelako, eta hemen, eta noski baserri xabe hor dago, baina mundu mailako historia xabe bada, ez dut, hemen eta Txinan egongo jela belaunaren arteko talkak, gaizki ulertuak, aserriak, amorruak, eta hori kontatzen da, azken finean, bueno, ba, Asierrek hortaz, bai, euskal zinia da, baina neuz ez kanpoan funtzionako dela, eta zeatik ez, igual, akaso, zapatuen hemen, ba, ea aukere da hon zerbait etxeru bateko. Imanoli gustatu zaio, beste bat zerrenda dago, Xabierri. Tienen badakizu bi personaia zer duela dipon, eta batek esaten zuen. Asko gustatu zen. Eta besteak esaten zuen. Are gehiago esan dute, gustatu zait, asko. Eta, ba, sentitzen dut kontrasterik ezin egin izatea, baina niri benetan asko gustatu zait. Hau da, aurrekoan Twitterren euskal intelektual batek esaten zuen. Eta euskaldunen artean inor ez da posible ez gustatzea, eta bai, posible da, bai, esan zuk zerbait, hau da, badirudi gustatu zaigula esan dugunok, ba, hipokresiaz esan dugula, baina ez, benetan asko gustatu zaig. Eta egun ematean amaituko da, ez kontu hori, euskerazko zinema eta... Ba, bueno, esan nahi dut, hombre, bertan egiten dana apoiatzea normala da, baina dana etzaizu gustatzen, eta gustatzen zaizunean, ba, bueno, isildu egiten zara, edo, baina esaten duzunean asko gustatu zaiz, da, benetan asko gustatu zaizula, ko, ni behintzat, eta zure kasuan ere pentsatze dutala izango dala. Orduan nik animatuko zuen jendea, ezin dugu besterik esan. Urriaren 15etik aurrera, ba, ikusteko, eta salara joateko, seguru etzaiela damutzen. Zer, azkenean danok daukagu, ba, aitita, mama, edo... Edo baserri bat. Baserriren batekoa, dala Euskal Herrian, dala Villanueva de la Serenan, ez da? Eta orduan, ia gehienok bizigara kalean, baina ia gehienok daukagu arbasoren bat baserriti datorrena, ez da? Eta orduan, ba, errex ulertu daiteken historio bada, nun nahikoa, eta hemen ere, bai. Eta oso ondo kontatu, ba. Beste filmekin pa hitz eginez, noski, bada beste bat, kritika oso nahi izan duena, eta uste du Xabiertuk ikusi duzula, Truman, ez da egizuk ere maila berean jartzen duzun, eta asko gustatu zaitu, zeren oso kritika polita jaso ditu. Neri gustatu zait, zait asko esango nuke, baina gustatu zait. Pelikula polit bada, txukuna da, bi aktoren lanean oinarritua, eta bat hiltzera doala eta txakurran hori utzi ez daki, eta kanpoan bizidan lagun baten bisita jasotzen du, eta egun batzu pasatzen dituzte elkarrekin. Orduan, nik uste bere asmak eta hundiena dela, aktoren lanaz aparte, drama eta komediaren arteko dosi justuetan dagoela. Nik ez ganoke kasu enten Trumanekin, ez tala, edo nire jatea erutxu hain f***a, baina aktoriak bai eta nik oinarte ikusi dutenak, bai zailo ofizialian eta bai beste zailetan, nik uste dute lan txukunenan jauela eta momentuz, baki gondion aztea luzia dela, baina nik gaur sinatuko nauke Zilarrezko Mazkorra ex-sueku bat izango zala, Javier Cámara eta Ricardo Darinen dako, beti be, Paprika eta lagunek ez badaue kontrako ikesaten. Zure ari zara filme sail ofizialaren jarrepena egiten? Bai, bueno... Aldezun neurrian? Bai, aldetan neurrian, da putxo bat epopurri handi bat, orduan beti beba gertukua jarraitzen dugu, baita sail ofiziala, eta eroia afizioz, eta debozioz, eta penitentzia batzukin be, bueno, ba, Perlak, Zabalteki, zuzendari berriak, Horizonte zenatzo, desde aia behikusin hauen, bueno, premiazko zerba izan ez, Venezian irabazita gero, eta hor gabitz batea eta bestera izugurezko Tetris puzzle bat ditzen eta korrika batetik bestera. Zer lopizaleko Sparrows ikusteko gara izan duzu? Bai. Zer eruditu? Ez jatain borobila eruditu. Usteote askotan ikusi daun kontu badala eta fleko gehiagi izten ditula bukaeran hor nora joan ez dakitzula. Ondo dao, Danimarka eta, bueno, geixen bate, bueno, Europa okiparraldik etortan dian
ba, fotografia zain ju hori, argiztapena, arlo teknikoa, zain hori, zora garri xadala, baina historiak momentu batzutan bezala, ez dakit alde batean eta bestera faten den edo aputxo bakaltzen den bide horretan. Zut esparruz ikusteko aukera izan duzula, Xabier, iritzi bereko azara? Ba, gaur ez du, hola, Imanolek eta nik asarre hondirik izango. Xumea da, eta batzutan esaten duzu, xumea da, baina politia, eta beste batzuk esaten, bueno, ebarkatu esan duzu. Batek esan dezake, barkatu, nastu dira izan. Esaten, xumea da, baina pixkat flojotxo, edo bese, bueno, flojotxo da, baina bikusi daiteke, orduan, segun no, bihotz zabalez edo zekenez nola zauden, ba, azpimarratu dezakezu bat edo beste, ez da? Bala beste film bat ere uste biak ikusi duzuna, zurekin hasi gona, Xabier, frantsesa, 21 nui avec pati. Bai. Hori, bueno, kritika onna, nola bai jaso duela irakurri dugu, ez dakizuek ere... Ni erdizka utzi ninduen. Hori irakurri dugu horregatik. Eta... Bai eta ez. Bai eta ez batean utzi ninduen, oso arrazoi desberdinen gatik, eh? Teknikoki oso ondegin dago, zinema frantsesako iduen bezala mikaina da alde horretatik, baina historioa, bueno, batetik ez uste sinisgarria izan nahi duenik, ez dago nik uste klabe realistan kokatua, ez da? Bestetik badauka alako paristarrek badute joera, probentzalak eta okzitanoak eta bar, ba ikusteko begirada eksotiko batekin, ez da, ze bitxiak diren eta ze bizizaleak eta ez dakiz dara, ez da, baina nahiko faltsua izaten da, nire ustez begirada. Manolo, zure ustez? Nik bizatik emanatuko nauke, pati daukan iseixan monologo batzuk bere, bueno, batzar seksualak kontatzen dut nire nik barra asko nagoen eta gidoia hor brillantia benetan, baina bigarren zatixea ja mamua agertzen da nian, danik hori igual moztu eta beste bat, beste pare bat lizunkerik eixaukin nik hobeto bukatuko nauke filma. Nik barra nagoen nik komedia puntu batekin, bai dauka, bueno, bai, eksotiko puntu hori, baina nik geixen bat mamua eta aman kontu hori zori xar igual alde batera utzi eta patekin jarratuko nauen. Hala, editatu egin gozen nuke, ez? Bai. Baina hori ez dago kritikaren esku. Kritikaren esku dago filmi buruz hitz egitea. Horrez baina gozu, Koreedaren Our Little Sister filma ikusi duzu. Hau gehiago gustatu zaizu? Bai eta ez, asko gustau jat, baina Koreeda nik oso maila altuan daukat eta ez da hain borobila, ez? Onjala... Estauka, bueno, ya la urte dati o bi urte, like father, like son, ekarazan, de tal padre, tal hijo. Filma eta askozaz borobila hua da, ekizeki behikusi dau, kore da, nire ziremagile gogokonatako bat da. Eta ondo dauen arren, ez da bere maila honenian, ez askozaz gertatzen dut, jo, ze ona baina, izango baditz bestitu zeinena, izango lehetzake primerakua. Kore dan dako, ba, bueno. Kumplitzen du. Bai, baina, hola, post.0 esamin batian lortzen duzu nian, nahiko justo xamar, ba, hor, bere izateko, be, tibi. Bada beste dago ez banago, Hitchcock Truffaut, ikusi duzula, bai. Berezia filma, eta ez dakite, hau bai eta ez baino, bai gehiago den ez baino. Kasuntan filma baino, eske, klaro, dokumentala da, claro. Eta jendeak ulertu dixan, ez aitxe fan ikustera, ez da zuen ulertuko, zaila da, ze, zuzete pilua dauz, Wes Anderson, bueno, Ixe, azkeneko, markadan Oskar Sari danak lortu dituen zuzen epila dauz, eta zaila daura jarraitzia, zertaz dabitzen, askotan Scorsese bera galtzen da, edo, bueno, galdu ez, baina bai monologo luzabotan dau, planua, zela dauen kokatuta, zer dauen justo zentrauta, zer dauen gorau, zer dauen berau, plano subjetibua dan ez dan, ez da errexe guzteko, gozatu jendozu zine guztatzen bagatzu, Hitchcock guztatzen bagatzu, Truffaut guztatzen bagatzu, baina hortik aurrean ikasen gauke, hola, ba, ez da gizela, kurrikulumia jartzen duzu nian, inglesa first, ez, hau advanced da, hortaz, itxide isagune aurrera udakixenak horrek ikusteko. Bukatzeko, bai galetu nahi zuet, zuan digasita, merezi duena ikustea, ikusi duzuna tetik anorain arte, gure ikusen zulei esan, ba, hau bai joan martzaretik ikustea, edo modua bilatu behar duzue, film autopatu eta ikusteko. Bueno, aipatu ditugun ez aparte ondo gode zeudela eta nik oraintxe bertan ikusi dut High Rise izeneko pelikula da saio ofizialean eta asko gustatu zait, oso potentea da bizualki, berez da gure sistema kapitalistaren ondamendiaren parabola bat, etxe horraz batean kokatua. Goian bizidia beratxak eta behian ba, normaltxoak edo, ezta? Eta azten dia problemak beran ez daukatela elektrizidaderik, janaririk etzaiela iristen, eta ez dakitzen, eta bueno, problemak goraka doaz, eta gerra bat sortzen da goikoen eta bekoen artean, eta bueno, ondamendi bat da, fantasia bizual bat da, aluzinazio bat da,
baina bueno, izugarrizko potentzia dauka, Scorsese gogorarazten du batzutan, eta baten bat irakurri dut Kubrick gogorarazten ziola, eta ba, niri asko gustatu zen. Hai, Raiz, omen dira, Xabiaren partetikan, Imanol? Nire kasuan, El Club esango bet, lehen gogun ikusunaren filma, oso zona, kritika sakon batekin, bueno, bazkotan ezela balisa katolikuak bere pekatu txo baino, pekatu txarrak zela gorde ditun eta zela eskuto ditun, eta horren inguruan mintzatzen dut, eta nik El Club, arro ez ekin adoz, pentsatu dut amama bekomendatuko ula, Truman, batekin gelditzia zaila. Amama bintzat bai, hori aipatu dugu, eta Emanuel eta Xabierrek bat egin dute gurekin. Ba, eskerrik asko biei, animo zinemaratoiarekin, beti ere ba, batzutan nekeza egiten da, baina badakit aurrera egiteko gai zaretela, eta ea behar bezala betetzen duzuen zuen kritiko lana. Eskerrik asko biei. Urren gurtarte. Bale, aio. Eta,